Grabatzen ari garen unean gaueko 10:02 diren honetan, Jakak eta Maria Ezkurrenak Altuna eta Martijaren aurka Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu duten binakako txapelketa nagusiko finalerdietako ligaxkako bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu, hau galtzaileen arteko norgehiagoka izan dela eta Altunak eta Martijak irabazi dute 22-13 emaitzarekin. Dirua pare xamarrean zen, behar bada favoritoxeago ziren Altuna eta Martija, eta beraz esan daiteke pronostikoak bete egin dituztela. Gogoratuko dugu, lehengo astean batetik Jakak eta Maria Ezkurrenak Artola eta Imazen aurka ezustean galdu egin zutela Iruñeko Labriten, Altunak eta Martijak berriz ezustean ez dugu esango, baina galdu egin zuten Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka. Honen bestez oso garrantzitsua zen gaurko norgehiagoka hau, eta esan daiteke Altunak eta Martijak askoz hobeto kudeatu dutela presioa. Partida hasiera oso azkarra bizia izan da, 4-0 aurreratu dira Altuna eta Martija, Jakak lehen sakea luzei atera du, eta hortikan aurrera beste pare bat sake eraman gabe utzi ditu, Maria Ezkurrenak ere pilota bat eraman gabe utzi du, eta Altuna ongi sakatzen hasi da. Ongi hastea Altuna Martija bezalako bikote baten aurka oso garrantzitsua da, eta gaurkoan hori ez dute lortu inondik inora ere Jakak eta Maria Ezkurrenak. Gerora pixkanaka hasi dira, tantoak egiten, tanto piloteatuagoak ere izan dira, baina batez ere lehen zati horretan aipagarriak bi gauza izan dira. Alde batetik Jokin Altunak errematatzeko eduki duen gaitasuna, eta beste aldetik Julen Martijak erakutsi duen maila. Maria Ezkurrenak gaurkoan ez du beste norgehiagoketan bezala inondik inora dominatzeko aukerarik izan, eta horren errudun nagusia ikeragarri batean Julen Martija izan dela esan daiteke. Etxeberrikoak pilota asko kendu du atzetik, Jakari apenas utzi dio aukerarik, eta horrek Lizartzarra apur bat partidatik ateratzea ere ekarri du. Benetan maila bikaina erakutsi du beste behin ere Etxeberritarrak, eta erakutsi dute presio handiko egunetan Altunak eta Martijak sekulako bikotea osatzen dutela, eta esan daitekeela baita ere hazi egiten direla. 12-6 aurreratu dira lehen etenaldian Altuna eta Martija, jada Jaka eta Maria Ezkurrena apur bat partidatik irten da zeudela esan daiteke. Gerora ere lehengo lepotik jarraitu du partidak, Jaka ezin gozatu erabat irten da, nik uste hasiera horrek erasan egin diola Lizartzarrari, eta apur bat ikusi dira gaurkoan Jakak eta Maria Ezkurrenak txapelketan zehar izan dituzten hankazulo horiek, ez? Lehen fasean nagusi izan dira, baina egia da galdu dituzten norgehiagoketan batez ere gakoa edo presioaren kudeaketa izan dela. Hau da, partida pixka bat zailtzen zenean edo oso erraz ematen zuten amore, oso erraz irteten ziren norgehiagokatik, eta horrek noski gero faktura pasa ohi du, eta are gehiago noski Altuna Martija bezalako bikote baten aurka. Gerora 11 eta 16 ere hurbildu dira, Jakak erremate sortatxo bat egin du, Maria Ezkurrena pixkanaka bazirudien partidan asentatzen hasia zela, baina ez dizkiete inongo momentutan kilimak egin, eta Jokin Altuna gainera maisuki jokatu du, askok esan duten bezala odola usaindu du Jaka eta Maria Ezkurrena, arrisku bizian zeudela usaindu du, eta hori bikain baliatu du beste behin ere amezketako aztiak, eta erakutsi du bera dela alde batetik kuadroko onena, baina halako norgehiagoketan, hau da presio handiko norgehiagoketan ere hazi egiten dela. Azkenerako 22 eta 13 amaitu da norgehiagoka, eta honek bi albiste utzi dizkigu, bi mutur ezberdinetakoak. Batetik atzo irabazi zuten Peio Etxeberria eta Zabaleta martxoaren 31an Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan jokatuko den final horretan izango direla, eta beste alde batetik berriz Jaka eta Maria Ezkurrena, hau da lehen fasean jaun eta jabe izan zirenak eta lehen postuan geratu zirenak, txapelketatik kanpo geratu direla.
Honen bestez, datorren astean Iruñeiko Labriten jokatuko den norgehiagoka Jaka Mari Ezkurrena Peio Etxeberria Zabaletaren aurkakoa bat ere jokoan ezer ez dagoela jokatuko da, eta aldiz dena edo ezerrez jokatuko dute Altunak eta Martijak eta Artolak eta Imazek Eibarko astelena pilotalekuan. Beraz, asteburu emankorra datorkigu benetan, bai promozio mailan eta bai maila nagusian bietan partida erabakigarri bat jokatuko da, jada finalista bat txapelketa bakoitzean zehaztua dela, eta benetan ederra izango da hori ere. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!